Durango izarren diztira hasteko minutu batzu falta direnean, ez dakit, urduritasuna dakozue barruen? Bai. Bai? Bai. Zu gorri zauz, dantzan ibili zara? Naiz horrela, Bai. Jota zu ibili zarela dantzan? Ez. Gainera bestu egin dugu. Zuek abestu egingo duzue. Zer abestuko duzue, konta iguzue? Itxasoan gara, kentzazpiko abestu. Bai. Garelako abestia, zarerako abestia zugan taldekue. Garelako taldea gara. Bai. Eta denbora asko egon zari prestatzen gauzak? Konta iguzue. Ensaio gitzi? Bai. Ez. Jolasekin ontorrela bai egon gara egiten. Eutzi burroka bakarrari, izatera heltzeko, zaren azarelako utzez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatuak iezazu. Eutzi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zaren azarelako utzez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatuak iezazu. Zertietzea, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko, atzeraz begiratzeko. Egunez egun ziur, nahi ikusten dugu, ez arduratu, irten biderik ez badu. Bueno, eta Alba izarren diztiran bera bakarrik parte hartuko du, zer egingo duzu Alba? Bestu, pianoarekin. Pianoarekin, Bai. Beraz, pianoa jotzen duzu eta ze abesti kantatuko duzu eta joko duzu? Loretxoa. Loretxoa. Benito lertzun direna. Bai. Zuri apur bat. Bai. Igual txarta ateratzen jata. Asko entzaiatu duzu, esan egia. Bai. Zenbat ordu? Orduak ez. Egunak? Minutuak. Orduan zenbat minutu? 30. 30 minutu? Bai. Ensaiatu dituzu? Bai. Ez da asko hori, Alba, Berri bat eman, orduan izango baidu, indarra eta kemena. Orduan emango baidu, ugari bere fruitua. Diztira honetan, beti mugan taldea daukagu. Konta iguzue, zer egingo duzue dantza, uste dut? Nor kontatuko dit zer dantzatuko duzuen? Hip-hop estilo bat. Bai, erropa gaitik suposatu dut, espreski jantzi egin zarete ere, eman aldirako. Bai. Bueno, konta idazu. Hasi ginen klasiak eukiten orain dela 2 urte, eta pentsau ginen, aurkeztu zen gure institutuen hau eta esan ginen basegatzik, ez? Gure talentua gure erakutsi eta gainera guztetaiaku, Ona heldu aurretik, nik badakit ensaioak egon direla, lehenengo pasatu behar izan duzuela fase bat, konta idazuen nola izan dan hori? Azkenean azkenengo egunera heldu zarete. Divertigarria, baina apur bat triste gaude zergatik gure taldea osatzen dute 10 neska. Eta bakarrik hori.
Bakarrik 6 pertsonakoa hau da. Orduan besteak zer egongo dira, ikusten, ikusle? Ez, guta seguru gauz. Osea, Ondo, ikusten dut zuek badakizuela zer egin behar duzue. Hombre, pasua ja dakizkiguz ja ondo, eta orduen, Ensaio ordu asko? bai, pilua. Orduak eta orduak. Klasien bitartietan eta zaukugunien patizua eta hortze, dantza egiten. Garoa eta Maitegaz gaude, zuek ere parte hartuko duzue izarren diztiran, The Cracks taldea zarie edo esplikau? Kamiseta gaitik dinot, Bai, da gure jaietako izena, ez dakit. Jaietako izena, Durangoko jaietakoak edo nunguak zarete? Gu berrizkoak. Berriztarrak, ez? Bai, Bueno, eta konta idazue, zer egin behar duzuen gaur izarren diztiran? dantzan enbidu. Bueno, ikusten dudanagaitik hemen gehienak dantza egingo dute. Beraz, Leia, Ez, gehienak egingo dute... Abestu bai egingo dute askok, bai. Eta biak batera ere, bai. zuek dantzatu bakarrik abestu ez? Ez. Eta konta idazue, ze dantzatu behar duzuen, ze estilo mota dan? Alessa Dixonen drummer boy. Eta, estiloa ez dakit, gure estiloa ez dakit, guk asmatutako koreografia bat. Ez joan bani zurekin doa eta ez joan mesedez nire ordua ez da bizitza beti aurrerantz badoa. Zenbat denbora guztia maitzeko medikuran negarri. Nik konposatutako kanta bat, ez joan amadu izena eta... Pianoz, bai. Pianoarekin? Bai, pianoz. Bueno, arraroa ez, gehienak beste talde ezagun batzuen kantuak kantatuko dituzte eta zuk konposatutakoa. Bai. Letra eta dana zuk egin duzu? Dana, notak, letra eta dana, bai. Bueno, konta idazu pizka bat, nola sortu duzun kantu hau, zer kontatzen duzu, zer? Egon nintzen etzien, eta okurritu zitzaidan egite kanta bat, eta da, ume bat, bere amaren zabelan dago, eta kantetan dotze, ez hiltzeko, ze bera nahi dau suizidatu, ama nahi dau suizidatu, eta umie dau bere zabelan, eta zate hotze, ez joan ama, nizurekin noa eta ez joan mesedez ni ordua ez da. Eta kanteta hotze, kanta guztize. Oso gai sakona hartu duzu kantuaren konposakzioa egiteko, eh? Bai, sakona. Ez joan amani zurekin doa eta ez joan mesedez nire ordua ez da bizitza beti aurrerantz badoa irrifarre bat aurkingo duzu zureoan ez joan amani zurekin doa eta ez joan mesedez nire ordua ez da bizitza beti aurrerantz badoa. Dauz azkenengo bi taldeak, eta azkenean mutil bakarra. Ja. Zer gertatzen da Durango aldean, ez da animau inor gehiago? Ez dakit, zazuek diez. Zazuek diez, ez? Eta, bueno, zu zerrin behar duzu hemen neska tartean? Kantzatu, dantzatu? Kantau eta gitarri jo. Kantau eta gitarria jo. Gurtalien izena da ilusioekin aurrera, eta kantu biogu kentzazpin ilargia. Hori. Eta zu itxu zaude bere argia ikusteko irrifarrez edo minez erabildidazune gara nire zua itzali da ez zara gaueko izar bakara ez zara.
egin biogu monologo antzestu bat. Monologo antzostu bakarra izango da, ez? Ia dana kantatu, dantzatu... Ja, bai, ja. Antzerki zaletuak zarie? Bai, bueno, bai. Bueno, konta iguzue zertan dan zuen barra iten dozu, Baina gitzi falta da holtzara egoteko, Bakarrizketa bat maite mintzari buruz eta bikotien arteko Buruz. Zuek idatzi dozue edo... gazteleratik euskera pasaguz eta gero antzerkize gu montagu. Maitia, badaki zein den, bikotean egin dezakegun kirolik onena. Gihar guztiak mugitzen dituzu, izerditzen duzu, eta gainera disfrutatu. Bailes de salon. Beraz, bailes de saloneko ikastaro batean izena eman genuen. Egia esan, neska, zertarako doaz. Dantza egiten badakit eta. Zuk, lehenengo egunean, zure neskalaguna klasera iristen dela ikusten duzu. Eta de puta madre dantzatzen duela. Gainera, inoiz ikusi duzun modu sexy batean. Klaro, zuk ere berak inoiz ikusi duen modu batean dantza egiten duzu. Badirudik galtzontziak porlan zementuarekin bete dizkizutela. Ta bat batean atzetik ebatzen nau. Venga mutil, mugi ezazu gerria. Jo mutil, zapatero baina gatz gutxiago duzu. Askatu! Eta geroz eta urrunago egiten du dantzan. Eta urrunago, eta ni atzean. Maitia, urrunetik dantzatzea, ez da dantzatzea. Bat batean, norbait atzetik datorrela sentitzen dut. Eta gerritik ebatzen nau. Buelta eman, eta irakaslearekin egiten dut topo, Fidelekin. 2 metrotako kubatar bat. Mueve tu kuku, eta ni. Nire zer? Mueve tu kuku.